bukatzeko aukera esker honez eta ilusio handiz jasotako oparia da. Ordiziarrekin, urrunetik pasatzeatenokin eta batez ere gure jarraitzaileekin elkarbanatu nahi dugun oparie. Asko izan die, urte luze hauetan, gure zuzendarienan Rosa Rokori esker atzertutako obra. Oraingoan ere ez degutxik egin, Shakespeare handiaren zuek nahi bezala eskainiz. Eta bukatzeko, aurtengo jaiak ospatu zuek nahi bezala. Mikel Laboak esan bezala, olio